muro bezalako txiki bat, eta hemendik jartzen dira. Zulo eze baitakean. Defenditzeko zailena zen lur fronte honen erdian, eta eraiki zuten, imaginatu hau horrelako harresi lau bat zela, eraiki zuten honen erdi honetan elementu honekin kanpina guztia edo lur zoru guzti hau kontrolatu izateko eta dominatzeko, ez? Ikusiko zute gero, adibidez, erreginaren Bastilla nola hemen jarrita, ez? Bastilla sekaten alboetako plaza hauetan kontrolatu zitekeen berez lientzo hauen edo harresi murruen altxaera guztia, ez? Hori zen erdiaroko harresi sekaten arazo bat, ez? Azkenean bat harresi honen gainean jartzen bada ezin du kontrolatu harresien azpian dagoena, ez? Bakarrik hor harriak botatzen edo beste modu batera, ez? Kainoiekin lortzen dena da aurrerago agertzen diren elementu batzuk jartzea eta flanko hauetatik edo saietx hauetatik kainoia jarrita tiroka guzti hau garbitu alizatea, ez? Zulo horiek dira oraingokoak edo lehengo? Zulo horiek dire, 1785 urtean, frantsesek harresiak botzeko egin zituzen zuloa. Berez, mina horiek egin zitezkeen gerra garaian edo baita ere berez hiria hartu zenien, ez? Frantsesak urte horretan hiria hartu zuenean, ez duena zen bere defentsa indarra guztiz botzea, ez? Orduan, lortu zutena zen, Frantziara bilatzen zuten eremu guztia balertzea, eta hemen beste harresi guztiaren inguruan daude horrelako zulo batzuk, zeudenak prest boluara egin eta dena estanda egiteko, eta harresi guztia botzeko, baina bakea sinatu zen, eta aste bateko epe horregatik dituko harresiak oraindik zurriken. Hemen ikusten dituzue estanda egin duten zulo horietako bat, ez? Egiten zena zen zulo txiki bat harresien barruan T modura irekitzen zen, eta bi punta horietan jartzen ziren bolbora pakete batzuk. Bolbora estanda egiten zuenean, imaginatu soinua eta egin behar zuen mugimendua, lortzen zen pixkanaka zuloa egitea harresietan. Dago hemen Bastillaren angelu hau, hemen dagona, eta hemen dago San Nikola atea eta zubia. Zubia gutxi gora bera dago berreraikia, baina zetan itxura hau, ez? Ezen ez dara laua, azten zen hortik, hor zegoen puente lebadizo bat, eta egurrezko egitura zen elementu batekin pasatzen zen horko errebellinera, ez? Hemen ikusten den bezala. Eta errebellin horretatik juten zen kanpinera eta juten zen kanpora konektatzen zuen bide horietara, ez? Atea zego nahiko lertua, goiko borde guztia, egon baitare nahiko hautsia baitare, ez? Hasiekin, reputazioarekin eta erortzen hasi zen, eta duela bost bat urte edo, Alberto Zarra eta Manuel Iñiguez arkitektoa estarratu zuten hemengo zati guzti hau. Eta egin zutena zen, azkenean ateak zuen bezikono bezalako garrantzi hori berreraiki eta goiko limite horreri indarra eman lehenosekan linea horizontal horrekin. Horren ikusta daiteke hemen, atea hor, tango aldean dauden zulo horiek dire kainoia jartzeko eraiki ziren. Marrazkia da altxaera honen dibujo bat, Baduzute hemengo murrua hau da hemengo murrua eta hemengo elementu hau da horko erreginaren Bastilla, ez? Zakit ikusten zuten pare bat gauza raro hemen, ez? Murruaren barruan zer daude arroxez? Bi zulo hauek dire 1719 urteko setiban egin ziren bi bretxak, ez? Bi zuloak edo hiri hartzeko bi zulo horiek, ez? Orduan, plano hau da Luis Lancot ingenieriak egindako plano bat, gero bretxa hauek egiteko proiektu hori, ez? Orduan ikusten zuten nola, murru honetatik, frantsesek erabaki zuten bretxa egitea bi elementutan, ez? Lehenik, erreginaren Bastillaren hemengo alde horretan, eta gero baita ere, hor kainonera horiek jarria dauden elementu horretan, ez? Orduan, bi alde horietan atakatuta lortzen zena zen, hemen kanpina kontrolatzeko zatua zeuden
elementuak neutralizatzea eta aparte zulo bat egitea eta berdina erreinaren bastillarekin. Hortik aurrera zegoen cuerpo de guardia hori, azkenean recinto txiki bat, etxe batekin eta hor zeuden guardia jarriak kontrolatzeko arno sartzen zen, sartzen. Hortik, egingo dugu pasoa, hemen dago cuerpo de guardia, hor egurrezko eserlekuekin jarria dagoen eremu horretan zegoen berezko zubia, edo zubi lebadizoa, eta tarte horretan jarria, eta orain bi pertsona horiek sartzen ari diren tarte horretan ja zegoen hiribilduaren berezko atea, dela hemen agertzen den hori, Orduan, berez, bai, horko hori. Txikitxo hori. Desagertua dago, mantendu zena desente denbora, baina gero kendu zuten sarrera zabaltzeko. Ikusten da, berez, hemengo kanpoko guardia zonalde honetatik harresita zegoen tarte hori, Egurrezko zubiak ziren nahiko garestiak mantentzeko. Hondarribiak izan zituen bi zubietatik, hau izan zen gehien iraun zuena, San Nikolaseko bai gerren ondoren eta inbertsioen mantendu lanengatik kendu zuten direktamente. Azkenean, igual 10 urtero edo 20 urtero berre egin egin behar ziren eta oso garestiak ziren mantentzeko. Eta hemengo zubia ja bere funtzioa o gerla arriskuak etxi zenean eraiki zuten sistema honekin, kendu zuten egurrezko zubia eta eraiki zuten honako bi burruko pasadizo hau,